Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri berriro ere gure ohiko etxera. Azken egunetan Durangotik egin dugu irratsaioa, baina etxera itzultzeko une iritsi da eta hementxe gaude. Ez dizuegu gezurrik esango, nabaritu ere nabaritzen zaigu akaso nekatuta gaude. Iaia estudioko giltzak topatzea kosta zaigu. Oso gustora egon gara landako gunean, idazle, musikari, ilustratzaile, editore eta abar elkarrizketatzen tira eta gauetan parranda pixka bat egiten. Baina atzo, igandea, arratsaldeko 6etan ateak itxi zituen Durangoko azokak eta nostalgiak hartu gintuen. Gainera, ase agurra. Benito Lertxundiri omenaldi txiki bat eginez agurtu genuen aurtengo edizioa. Goiko nota hori egiten ari zena Andoni Oioki izango zen? Nori izango zen, baina estena tokian bazegoen, beraz, baliteke. Pegatzeio. Baietz. Asko. Hoi ipurdia, Bai. Azken egunetan euskal kultura, sorkuntza, euskal zaletasuna maite duen ororentzat Durango oasi txiki bat izan da. Pentsa jakin ere ez dugu egin munduan zer gertatzen ari zen. Eta bapatean astelena da eta bizitzak aurrera darrai, baina bertaratu ezin izan zenuten entzat lasai. Guk kontatuko dizueguan gertatutakoa, Durangon gertatzen dena, ez da Durangon geratzen. Eta zer da gertatu zen gauza nagusia? Baitz batan jendetza. Ta horren erakusgarri izan da landakora sartzeko iarak. Bereziki, ostiralean paziente handi zitxaron behar izan zuten azokazale askok. Antolatzaileek esan dute arazo horren jakitun direla. Eta badakitela kulturazale askorentzat ez dela bisita erosoa izan. Ea, irten biderik topatzen duten urrengo ediziotarako. Venga, apuntatu data. Datorren urtean, 2025an, abenduaren 5-etik 8 ospatuko da Durangoko azoka. Berdin. Bai, aurten horrela izan da? Seguro hori dela data? Nik irakorri dut hori zela data, baino egia esan ez dut konprobatu. Igual lehen urteko notizioa zan. Ui, ez, baina eski aurten bisiesto izan da, orduan logika dauka kointziditzeak, ez? Izan liteke, ez? Bueno, a ber, beti data antzekoetan izaten da. Bena, lasa, egin zuliok zuek apuntatu da. Apuntatu 5-etik 8. Eta gainera, joan hotelak eta jatetxeak erreserbatzen bat. Bai, baina bueno, urte te falta da baindik, Oain, badakizu ez tokatzen azokan estako liburuak irakurtzea eta diskoak entzutea. Eta estralurtarren iritsirarekin prestatzea. Mikel Pagadiren bisita liburua asko saldu da azokan. Bertan idazleak kontatzen digu zer gertatuko litzateken Euskal Herrian plater regalari bat eroriko balitz. Nola jendea nola ibiltzera. Posible dago Jurizi Ondaritza datakin, ez? Bai. Posible dela? Bai. Ni Ondaritza datakin. Ni beti ondo. Zalantzan jartzen duzuen nik aipatzen dudan... Leia, ostiraletik astelenera izango da.
Astelena. Osea, astelena barne. Uste dut zubi arraroa dela, ze konstituzioa larun batean erortzen da, Inmaculada Concepción, edo beste hau abenduaren 8an. Aizu baliteke, Bai, bueno, entzuleok, ez gaudegu gaur, kazetaritza sinesgarritasunena egiteko. Gaur, zientziatik baino emoziotik hariko gara zuen baimenarekin. Iritsi gara. Hemen zapuztu didate pixkat lotura, baina, bueno, inigo ari zen estralurtarretaz hitz egiten, eta ordan, esango izut nik, plater regalaririk ez, baina euria bai, jauzi dela zerutik, alerta laranja dago indarrean Gipuzkoako barnealdean, Bizkaiko barnealdean, Bizkaiko kostan eta Gipuzkoako kostan, eurita handiak espero direlako, eta alerta laranja aktibatu dute navigaziorako ere olatu handiengatik. Eta bisu hori elurragatik barnealdean gauera arte. Elur kota 900.000 metro inguru horretan egon daiteke. Goizaldean eta gauean apur bat beherago. Bereziki Araba ekialdean, non goizean behin hortxe ibiliko den 700-800 metro inguruan. Baina Euskal Herriko beste txokotan egoera larriagoa da. Alarma gorria elurragatik, Nafarroako Pirinioetan eta alerta laranja iparraldean. Pirinioetan 40 zentimetroko elur pilatuko direlakoan, elurrak kentzeko 74 makina jarri dituzte lanean datozen orduetarako. Soi gorpazua ere Goitikoa la pentsatzea guztiok zerbaiten bihari garela nahi dugun hori zer den jakin gabe Gure burua aurkitu bidean zentzua galdu Bukaerarik ez du Galdetzen badidazu noiz arte iraungo duen negu honek Temazo, Bai, asko du guztoko, Ze. Itzali dituzte argia Fatality nago. Nik hemen beste gauzat irakurri dut. Irakurri dut, hau. Eta uste nuen Eirek idatzi zuela, eta neon hor loturak egin nahian Eider eta Marenekin, eta hor galduta nire. Entzuleri esango diogu, nik lankide bati eskatu dio dela ekartzeko horrelako saltzeko zerbait, lankideak baietz esan duela, eta joan dela lankidea eta ez dela etorri gosarirekin. Eta azalpen gehiago mango ditugu du, ez? Nahikoa. Bueno, etxean egoteko giro aproposa dago, Goiuri. Bai, sutondoan eta lehioak itxita. Horrela ospatu beharko dute askok bere urte betetzea. Adibidez, Martxelo Otamendik gaurko egunez jaiozen Gipuzkoar kazetaria, Euskaldunon egunkariaren eta Berria egunkarien zuzendarioia. Zorionak, Martxelo. Eta baita Josu Landa bere laguna ere, Euskal idazle eta kazetariaren urte betetze eguna da gaur, Sus aldizkari eta argitaletxeko sortzaietako bat izan zen, eta editore lanak ere egin ditu. 1980an Argia aldizkariaren berpiztean parte hartu zuen eta gero Euskaldunon egunkaria euskarazko egunkariaren sortzaile eta bultzatzaile nagusitako bat izan zen. Lagunok jasan genuenaren doinua Ahazteak ez dikek desegin Zalantza etxipenaren Baina eriotzak ere aipatu behar ditugu gaurko egunez zendu zen Aiande Sokarros Estekondo Maulen kazetari itzultzaile idazle, militantea bertzale eta politikaria. Zuberoako herri elkargoko presidente ordea izan zen, Su Azia elkarteko kidea zen. Euskararen erakunde publikoan itzultzaile gisa aritzen zen eta 2018ko uztailean euskaltzain urgazle izendatu zuten. Eta gaurko egunez zendu zen baita ere Txomin Peien karrikaburu, euskal idazlea eta euskaltzain osoa. 11 ikerketa lan egin zituen etnografiaz eta 12 ipuin eta eleberri argitaratu zituen. Humorezkoa, fantasiazkoa, politikoa, poliziakoa, erotikoa, literatura guztiak landu zituen denetarik. PEN Euskal Klubaren kide nabarmena eta haren orezko lehendakaria ere izan zen gainera. Terrudunik bilatzen Ez da mendekurik ere Nire baitan biziko dira pasatako 11 une
Baina dena ez da literatura izango gaurko egunez zen Luis Irizar Zamora euskal sukaldari. Euskal sukaldari ezagun askoren maixua izan dakoa. Oiartzunen bertako Xabier Zapirain sukaldariarekin Gurutze Berri izeneko jatetxea eraiki zuen. Donostiako Casa Nikolasa jatetxearekin batera Michelin izar bat lortzen lehendabiziko jatetxe euskalduna. Eta gaurko egunez zendu zen Aitor Zabaleta. Tamalez, ondo dakigun bezala, 1988ko abenduaren 8an, 28 urte zituela, Madrilen, Vicente Calderón estadioaren inguruetan, UEFako txapelketaren buruan Atletico de Madrid Real Sociedad partida jokatu baino lehenxeago, erasotua izan zen. Ultratalde fascista batek Errealaren jarraitzaileen aurka indarkeriaz jo zuenean Aitorrek haur bat babestu zuen. Gero, beren eskalagunaren gara joatean, ultra zenbaitek inguratu eta labankada zauritu zuten bihotzean. Abenduaren 9an gaurko egunez hil zen ospitalean. Gezurrak hartu zituzten astiro, beraien helburua baliz bezala, ahaztea eta isiltzea. Hil zuten inigo kabaian sil zuten. Zoritxarrez Zabaleta fasistek hil zuten eta Aitor Kabakas ertzainak hori ere ez dugu azten abenduaren 9 den honetan. Eta efemerideak aipatuta bagoaz aurrera gaurko saioarekin. San bezala Durangoko azokako kuskuxoak kontatuko dizkizuegu. Telesail eta pelikulen zerrendare osatu dugu, zuekin partekatzeko egia esan nik oraindik nire ez dute entzuleok burura ekarri, baina iritsiko da. Eta labankadaz, izegin behar dugu, misteriozko podcasta entzuten duzuen bitartean, misterio argitu nahi baduzue, pistaren bat emango dizuegu agian. Ba hori, dolu txiki bat pasa behar dugula orain Durangoko azoka bukatu delako. Triste gaude eta goze gara. Eta nekatuta, oso nekatuta. Astelehen hau bereziki astelena da. Baina kafea prestatu dugu, kafe makina konpondu dugulako eta zuekin urrengo 2 orduetan egoteko preste bagaude. Aurretik gidoi bat zuri-zuri eta 2 ordu zuekin goeroso eta goxo egoteko. Ongietorri guztioi naiz irratian zarete bigarren kafean eta bai, hementxe gaude indarrak justu eta emozioak ere hortxe pilpilen. Zuko Juri, dantza ez ezuin? Indet? Bukaeran ez? Azkar bukatu dut. Galdu dezu, hemen Eire Maia bedetarena egiten bukarako pausuan. Lagun batek idatzi dit, segun gogorra resakarik ez, baina nekatutak oso. Baina esan didate azoka bukatu eta geratu zela poteatzen, hasi que agian resaka baita ere. Nekauta baino... Musikaria nolako diren, Gauzak, Orain da, talde aurkeztu darduan momentu ez. Hori da? Zuekin entzuleok Eire Maia Mantero lagunon. Unon. Goiuri Zeizarandia unon. Unon. Eta izketan ari zeizono Inigo Asensio Lurbide entzuleok ez badakizue azken 4 egunak Durangon pasa ditu eguneko saioa egiten, bertatik, atzo eta eran egun ere asteburuan aritu gara saioa egiten, dena jaso, ona etorri, dena martxan jarri, eta hemen gara zuekin bigarren kafea egiteko prestezpentsak. Gaur bigarren kafeak 800 eta 79 garrena du, abenduak 9, goizak 10 eta 21 minutu, gu 3, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongietorri aterako dugu indarra nonbaitetik lasai egon bigarren kafean zarete, naiz irratian. Abestu, Eire, abestu. Zagit gaur eguna dana besteko, Uf. Ahotsa pixka bat tonoaren azpiri daukagu. Nah. Nik behintza bai, nik nabaritzen dute.
Ahotsa oso garrapetan dauka dela. Joango da, esnatzen, ahotsa, entzuleok, baina hemen ere zuek, esnatu edo zuen esnatze honetan, bide lagun izateko gogoz gara, eta horrexegatik aukeratu dugu, naskerreun bide lagun hemen gure txatean dagoeneko Gorka ari da, bere maite dut azera dela, Durangoko azoka pasa, eta ze gustora ibili den elkarrezetak egiten Chill Mafia, Potxetalotx, Kainakaiko paritu zion zerbait. Bueno, Gorka, zorionek, ze ondo paritu ziola. Eta ez dut maite atzo bertso saioa junta, erori, hasi que pazientzian irekin, eta besteekin, ze pasa zeizu Gorka? Parkinan erori zen, atzo. Baina uste dut mutil lagunarekin zegoela, eta azkar konpondu zutela egoera, baina, Gorkatzo gau erori gintzen. Eta mentxe Gorka diot eskerrik asko, ini kamiseta gatxik, eta argazki ederra 50 metrora bigarren kafea. Jo, ze ederra izan dan, zuei kafea eman da, zuekin egotea. Mila esker, bihotzez, ara, errinozeronteak ere eskertzen dizu, Gorka. Maite dute heldu beharko diogu, eta Aire Maia Manterolak ez dakit maite duta oso prestekarri duen. Energia gehiago bidaltzen digutela. Enekan altzela, egunon nire energia guztia bidaltzen dizuet. Eske behar dugu. Eskerrik asko. Eta txokolatezko opila ere bai, baina ez dakit Imanol nora joan den. Chocobollo. Quiero mi chocobollo. Quiero mi chocobollo. Yuri, mesedez, hau programa serio bada. Chocobolloan nahi dut. Chocobolloan nahi dut. Entzuleok bide lagunak baditu nik hemen baino zeharo jota daude. Pentsa, askotan pentsatzen dut, niote naiz talde hontan pertsona normalena. Eta batzutan baietz pentsatzen dut, Egunaren arabera, Nere motxilari begira ez, nire hemen motxilan gozatu dutzen. Aldeu itzein, inigo motxila. Nere maite dute igual zure motxila. Itzein ez, gaur da eguna. Aurrekoan. Hori bere maite duta. Inigo motxila, wow, eske, zesan, haul bat berdeu motxila horrena. Atzo, zuzeneko gaiten egin janean, argi baten bateria gastatzen izan, eta kargadore bilen, eta bere motxila irekin nun, eta da, motxila bat lekutan eta eramateu inigok motxila hau, hola beix muguko bat, eta bapatian irekitzet, eta hola tarjeta de sonidoetako bat ahotsa grabateko, en plan, surgitze bada egun baten bapatian. La bankadaren ahots bat lapurtu behar dugula Durango gazokatik? Total. Netezer bat, 30 giltza, barritak, erloju randomak, ez dakitezke... Bia, ere ez motxila ateratzen, bia, hemen daukagu. Harmonika bat. Ala. Ez que broma gutxi. Fandangoa jodezak hori bai ez? Hau, zuzeneko bat izan da, Hau harmonika, venga, gauza gehiago. Vale, motxilan. Ez que, a ver, ze gehiago. Hau iritzei gozat oso guapoa. Zeldiz bat, zeldiztak motxilan oso gauza guapo dia. Gaina, behin bakarrik erabiltzen diren zeldizta. Hau da, hotxeneako osteguneko zeldizta. Horrelako kontzertu labur bat, eta ez da gehiago gongo. Eta bat, zer dan polita, hemen ikustea. Errino zerontia dago Sara Zurzarekin. Kafea zordi da Janire Arantzaberekin. Plastikozko iria Sara eta Janirekin animatzen badia. Ezkenien inoiz proposatu eta horret ziren animatu. Venga, zeldiz bat, ze gehiago da. Ez que... Buf bat. Bufa etortzen da ondo pirauatik ateraterakoan errekatik, hola, ia bustia eta hotza egiten badu edo, pixkate gainetik jartzeko, ze normalean errekatik atera eta ez daukazu dutxa bat orzei. Eta galdera, ze unetarako den motxila hau. Esan nahi dut, ze piraguan ibiltzen zaren erako, balin badukazu prestatuta motxila eta horregatik dago bufa, harmonika piraguarako da. Soinu txartel bat berdezu piraguan. Zer da hori? Barkatu, frontal bat. Bizitzan bueno, frontala ondo piraguarako baita. Momentua beti, frontala ondo edo zer gauzatarako. Jarriko dut. Venga, jarri. Irratxaioa frontalarekin. Gaur, ze izaten hau. Hols karameloak, ze abesteko beti ondetortzen da pixatola hotxean. Estia eta limoia. Venga, Hols eta harmonika elkarrekin ondo, bufa eta linterna frontalare elkarrekin ondo. Txartelare bai? Ibuprofenoak. Ibuprofenoak? Ibuprofenoak beti ondo. Daun gauza normalen hori izango. Barrita energetikoak. Ez dira goxoenak, hauek dekatlonekoa dira, baina. Hau, Nahi, txurare. Nire lagun batek esaten zuen, noizbait entzerratuta geratu beharko
balitz denda batean, dekatloren geratuko zela, ze badaude lo egiteko esteriak eta horrela, eta badago janaria baita ere. Ja, oso inteligentia da, Eta... Bueno, Ikeara alko esan izan. Claro, Ikean albondiga batuk. Oh. Eta Ikean oe-oeak, koltsoiak daude. Hori da. Ikea hobea da dekatzen Bai. baino. Ikea zesarrapatzen bazaituzte. Txiste hona, Zer da hori? Hau da, gitarrantzako pedal bat. Ai, oso kute da. Eta bera, piraguan ibiltzen zaren erako. Ez, a ber, eske, nik ez dagoen motxila bat bizitzako momentu bakoitzaren zat. Zuk prestatu Bai, zen behin badakazu. motxila. Ni, Duantxe. hori da, barkatu, ez dagoen motxila ezberdin bat momentu bakoitzaren zat. Orduan dana baten Behin dago. prestatu zenuen motxila hau, eta motxila hau dago prest, edo zein egoeratarako. A ber, nik asteburu gehienetan egiten dut martxa, furgoneta barruan, furgoneta gainean jarrita piragua, pala, bat trabesiako eta beste urbizitakoa, pianoa, akustika, maleta txiki bat gitarrarentzako pedalera eta kabel eta trasteekin, batean kontrabajoa ohe gainean jarrita, eta horren, ibiltzen nahiz hor, bajo, gero kontzertu eman, gero berrio piraguan ibiltzen, guleko gozak iten ditu. Ja. Pedala oso goza moñoñoa da. Green Tint. Harley Benton, ondo merkeare bai ezpentsa hemen diru asko gastatu dugu. Jarrain ezake, baina, tira, uste dute. Ez da berrezko. Eske nahiko nuke jendeanak ikustia guantxe. Inearrak eta prebio beringer horietako bat. Ja, hori ere bai. Bat ez, irua eta dituzule, no, motxila. Bai, bat bada espadakoak ziren. Gero, kable asko, kargatzeko, hemen bigarren kafearen mobila, bide batez idatzi bai guzti, orain ikusten ari naiz, osondo. Boligrafoa, bai, bueno, ez dira, beste gauza ez. Vale, diru zorroa? Osa, hogeta margi. Iruzurra boltsigutan giltza asko, hemen postalen badaukat, hemen badaukat nazioarteko gidabaimena, laizter beharko dut. Mexikoko pendulo kafetegiko postal bat. Bueno. Zoragarria da. Eta, pasapaginas horietako bat. Txenda, dirurik ez. Bai, txampomatu daude. Pasapaginas o markapaginas? Ja. Markapaginas Zer da pasapaginas bat? Nostogit. Gorko Arbizuren pua bat. Oh. Madrilen bere kontzertuan hartutakoa. Historia kontatu nuen, baina eirek ez daki, nintzen 12. lerroan zutikako espazio bazen, Joi Eslaban izan zen. Eta antxe, ez da nora begira nengoen, da derrepente entzun nuen zerbait klik egiten lurrean. Eta galetu nion lagunari izu, pua bota duta? Bai. Aurreko izan barkatu, 2 metro horrera joan, jarri linterna, frontala eneukan baino linterna bai, mobilarena, eta antxe lurrean pua. Wow. Eta itzuli nintzen atzera, aurrekoak giratu ziran da, oye, perdona, ¿cómo sabías que estaba la pua ahí? Hendik eske entzun nindun. Ostra, 2 metro aurreo. Nola entzun tipua jotz, oza, dena banda guztia jotzen ari zen bitartean. Bai, hain frikiakea batzutan zaudela entzuten ez, Charlesa, 2 bateria, nondagon bakoitza ez, estereofonia, ezker eskubi zabalduta balin badago, bi bateriekin zeiten dezu, eta hola, eta klik bat entzun nun, eta hor txezion pua. Hemen daukat gorretan, bai. Nik bertxarrakena dakat, esan berra dago. Wow. Ez dakit daun, baina bakat. Ez dakat motxila bat, pua gordetzeko gira. Nik Alice Cooperrena. Alice Cooper, dala... hard rock eta heavy metal historiko bat. Makillajea eta guzti hemen. Reblon. Bai. Amako aparitu zian brotxa ere hemen daukat. Da, brotxa vintage, Bastante vintage. Baina, ez daude olako brotxak, gaur egun jamarkatu. A ver. Jarra, brotxa. Eta antiojerasa. Ze surrealista bizitzen ari garen egoera hau. Bai, esan berra dago. Badakizu eguk entzuleok zuekin sekretu gutxi gorretzen ditugula, eta Bai. nik gordeko ditut hemen traste guztiak, barrita energetikoak, ibuprogenak, karameloak, harmonika. Gorde dena. Eta maite dutekin jarraituko dugu. Bueno, ordu neire zure maite dutan ere motxilaren interpretazio psikiatrikoa egitea. Wow, psikoanalisis. Bai, ez da? Bai, ez da zaila. Ados, Goiuri, zein da zure maite duta? Nere maite duta, esan nahi nuen Durangoko azoka zela nere maite duta, hori esatea pentsatu dut, baina hori zekit oso azaleko edo izan daiteke, edo obvio egia, ze Durangoko azoka, azokako egunak asko maite ditut, oso nekeza da, nekatzen gara, estresatzen gara, liburu asko irakurri behar ditugu, elkarrizketak ondo prestatzeko, disko asko entzun behar ditugu, elkarrizketak ondo prestatzeko, baina tira, baita etxetik kanpo egiten dugu lo, eta energiarik gabe nago, baina egun horiek asko gustatzen zaizkit, eta aipatu dugu, oasi txiki bat dela Durango egun horietan, eta hori asko gustatzen zait, eta gustatzen zait bereziki,
lagunak egitea. Eta nik atzo egin nuen lagun bat taberna batean jonitzenean bokadioak eskatzera. Ara? Lagun honek zituen Ba, zer da 83 urte. 83 urteko lagun bat egin. Esan nintzizun? Bai. Oh, Laguna gai. oversharing, ja, bai. Nik eskatu nituen bokadioak. Eta orduan, zuk esan bartzen nuen zure izena, ez? Eta zen lantalde guztiarentzako otartekoa ziren. Eta orduan, goiuri. Eta orduan, batean momentu batean hasi zen buiaka, zerbitzaria, goiuri! Eta nian neon maian, eta banoa bokadioen bila. Eta orduan, junitzenen bokadioen bila, antzegoen gizon bat barran. Eta gizon horrek esan zidan, oso aukerak eta ona, Hemen bokadio onak egiten dituzte eta. Bai, bida esan nion, lehenengo aldia zela, anartzen genituela, da lehenengo aldia hemen hartzen dituela, bai, oso onak, baino txoin, beste gauza bat eskatu behar dezu. Eta ni pentsatu nuen, bida, gomendatuko dit, ez dakit, pikatzeko zerbait ez, bokadiokin jateko, eta esan zidan. Ben, koktelak. Kristonak. Guain, zuk eskatu koktela, eta antzukaten koktelen menua bezala. Zuk eskatu 5. koktela, baino saiozu kentzeko zerbait zeukan menta edo ez dakit. Eskatu 5. eta hori kendu, eta hori da onena. Zen, oberdiko ordu batak eta... Ez, ordu biak izango ziren. Ordu biak. Eta esan nion, baina bokadioa joan behar dut, eta koktela, eta orduan izketan hasi ginen koktelaren ari da, orduan kontatu zian, 83 urte zeuzkala, eta bai, eta askotan esaten dugu, Durangoko azokak balio duela, musikariekin hitz egiteko, idazleekin, aspaldi ikusi zituzun lagunekin, baina begira, balio du baita ere, jende berria ezagutzeko, eta nik, 83 urteko gizon bat egin nuen, lagun berri bat egin nuen, atzo, Durangoko azokan, eta hori xe maite duta. Nire maituta atzo etxera iristean eraman nuen sorpresa. 5 egun pasa ditugu etxetik kanpo, eromena, badirudi 17 izan direla, gauza asko gertatu dira, nik ez dakit, estandean egon, irratsaio egin, 2 kontzertu eman, parranda batzuk egin. 2 kontzertu lehenguak, osea, 2 kontzertu lehengo eman, ez da? Nik ikusten hon, Instastory danetan, zeon, Inigo Asensio jauna, instrumentu desberdin bat jotzen aldiro. Ez dakit, osea. Ez ditu da inbestera, man? Ez dakit. Igual ere interpretazio izan dara, Bai, Instagramek asko engainatzen du. Bueno, bai, baina izan da, egun asko izan dira. 4 egun, baina asko mandutenak. Eta, etxera iritsi, eta etxera iristeko gogoa, eta nintzen gogoratzen. Aurreko asteetik, iritsi zen postal kolekzionistak, nire taldeko bajista, Juanjo Falcon, berez izatez Tolosarra da, baina aspaldi du Toledon bizi da. Eta orduan, kontzertu dazkagunean, etortzen egun batzuk lehenago, entxeguak egiteko, eta kontzertu eman da gero buelta egiten du. Da gainera bere, bikotearekin, Janetekin etorri zen, eta nire etxean geratu ziren, da, klaro, etxean geratu ziren bakarrik, iritsi, saiatu, da horrengo gunean ja, Durango oruntzin doazen. Ni nintzen gogoratzen, etxean egon zirenik ere, nire buruan zan, etxera iritsi, da non agertzen zaian hortxe lore sorta bat, saloiean, da esan, ara! Eta zera Tolosako olako gutizi tipiko bat, garai bateko xaxuak, orain gorrotxak izena dutenak edo. Eta, pozen mantzidan, ez ditut etxean lorak izaten, normal, lore idorrak izaten ditut, lorak zaintzeko gaitasun eskasa izaten dudalako, edo denbora, edo dedikazio, danakoa. Eta, pozen mantzidan, eta etzi banoan ez atzerrira, uste dut lora horiek ekarriko ditu dala ona 2. kafera, eta altara zuek gozatu izango dituzuela. Beraz, hori da nire maite duta, eta maite dute horrekin, uste dut, gaurko 2. kafea, abiatzeko moduan bagarela, ez baldin bada, hemen txatean norbaitek maite dut ikutzi digunik, bada besterik, ez dago beste maite dutik, gaurko 2. kafea, hasteko moduan gara, goizeko 10:36 minutu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. 2. kafea. Baduze kantu bat gaurko 2. kafea abiatzeko, buruan, Kantu bat? Kustillo ederra. Kantu bat. Egin dezakegu kronologia bat egingo dugu, Juri. Harmonika atea eta jotzia. Durangoko azokaren kronologia bat. Nola hasi zen gure Durangoko azoka? Gure Durangoko azoka hasi zen Mikel Urdangarinen mezu batekin. Eta zertzion Mikel Urdangarinen mezu horrek? Gure azokako lehenengo konbidatua izan behar zuen Mikel Urdangarinek, eta esan zuen gaixo zegoela eta ezin zuela etorri.
Altzairuzko gizartea aterpean ziur sandu. Haze diskoa egin nuen Mikel Urdangarinek, negozioa egin genuen Urdangarinekin, zer esango dizuegu. Laguna ere badugu, aspaldi ezagutzen dugu elkar, izorrauta zebilen eta ibilgailu hartzeko ere sukarraz eta lasai egon Mikel, egun asko dituk Durangon eta ingo jau. Baina azkenean erabaki genuen negozio hobea ingo genula. Mikel Urdangarin elkarrizketa akustiko batera gonbidatu, ekar dezala gitarra edo har dezala gurea, ekar dezala pianoa edo har dezala gurea egin dezala nahi duena, baina horrela entrevista sakonago eta lasaiago bat egingo genuela, eta izan gara berarekin, eman dizkigu besarkadak eta bera preste egonda, ozin egunetan ere gurera hurbiltzeko, baina gonbidatu morduare bagenuen jalotuta, eta gauzak gehiegi estutu baino, nahiago izan dugu horrela egin. Disko ederra egin du, izurik ez gehiago kantu hau, nire ustez, diskoko kantua. Aizeak eroan gaitzala ez lekuan pausatzeko. Aizeak eraman gaitzala ez lekuan pausatzeko. Gora, Mikel Urdangarin, hori, sustuarekin hasi genuen Durangoko azoka, baina egia esan, gerora dena errez bideratu genuen, eta bideratze horretan, esango nuke gure lehen gonbidatua, Einaut Gaztainaga izan zela, Juri? Bai, alaxe izan zen. Gizajoari pixka bat itxaron arazi genion, ze hortxe genauzkan albistegia, eta Labanka podcasta, eta ogora eta bera ibili ginen, baina antxe txintxo gurekin egon zen, espalaken gatza diskoa aurkezteko, eta oso jatorra aritu zen, eta oso interesgarriak esaten zituen gauzak, eta Instagramen ere txantxan bat erori zaio, guk igo genuen bere bideoa, eta guk Inigorekin egiten dugun bezala, ze Inigori esaten diogo, bai, instrumentu asko jotzen dituzu? Baina uti ere gure Instagrameko komentarioetan esan diote, bai, pedalera asko, Bai, badazka. Eta horrekin badaude horrelako txantxak bera izan zen lehenengo gonbidatua bai, eta hasiera ezin hobea izan zen, ze egia da, topatu ditugula. Aurtengo edizioan, urtero, baino esango nuke agian aurten bereziki oso eskuzabal aritu diren elkarrizketatuak. Eta prozesua kontatu digutenak goitik bera, galderak egin eta erantzuteko arazorik ez. Beraz, horrela eduki genuen aukera, diskoren prozesua gehiago ezagutzeko. Gustatu zitzaidan asko esan zuela gure jarraitzaileei asko gustatuko zaie. Horrek nahi du estilo bat definituta dagoela, eta orduan aurretik gustatzen balin zaizun taldea, hau ere gustatuko zaizula, baina agian ez balin bazara jarraitzaia ez zaizu gustatuko, ez gatu hemen beste zerbait eskaintzera. Hau kontatu zigun, Einaut Gaztainagak. Bai daude gitarra gehiago, garrabatzen ditu kapa asko, tal, baina egia da nire pasioa da gitarra instrumento bezala, baina esango nuke ez gitarra virtuosismo bezala, baizik gitarran soinuak, pedala, gitarrak sintetizatzia, gitarra beste puntoa bilatzia, eta zuzenian bai saiatzen naiz diskoko arreglo garrantzitsuenak aldan fielen ematen, eta sonido handi bat eraikitzen gitarrana, ez? Orduan, ordu asko sartu ditut hortan, efekto asko proba ditut, suerte ze bai estudioa nola dakaten, euki izan dut aukera estudioan gauza asko probatzeko, eta bai, saiatzen naiz direktuan gitarrai garrantzi puntxo hori ematen. Ez gara Etxerako moduko Einaut Gaztainaga, ostegunean gure irratsaioan izan genuen lehen gonbidatua, baina izan genituen gehiago. Ez dakit instrumentu asko ez dakit jotzen dituen, baina tipo poliedrikoa bada Pello Gutierrez. Esango nuke Pello Gutierrez dagoeneko bigarren kafeko lagun bihurtu dena, azkeneko zinemaldian egon ginen berarekin, dokumental bat estrenatu zuelako Donostiako zinemaldian. Oso dokumental ederra gainera. Oso ederra, bere aitaren eriotzetik abiatutako historio bat, ez dena eriotzari buruzkoa, baizik eta utxunei buruzkoa, eta oso txillidianoa. Oia, txillidianoa, ez da? Erreplika izena du. Oteizikoa baita ere. Oteizikoa ere, bai. Bai. Eta berarekin egon ginen zinemaldian, eta ara non topatu genuen Durangoko azokan, ze Inogok esan duen bezala, zeharo poliedrikoa dugu, gure lagun Pello, eta Durangon etzegoen pelikula edo dokumentala aurkezten. Durangoan zegoen rolariak elkartearekin, izan ere aurten Durangoko azokan ostegunean Gamer Gela izeneko ekimena antolatu zuten landako gunean bertan, kabi gunean, eta bi aukera zeuden.
batetik 30 minutuko bideojoko jolasak, eta gero rol partidak, baina baita ere motzak, eta pixka bat Durangora egokituta, egoera korrela eskatzen duelako, ez? Ezin duzulako rol partida luze bat egin, 6 pertsonekin Durangoko azokan, ze milaka eta milaka pertsona dauzkazu. Beraz, bera antxe zegoen, rolariak elkartearekin, eta antxe kontatu zigun, gauzetxoa kontatu zizkigun. Iaz oso gauza polita gertatu zitzaigun, zen, duela urte batzuk, jendeak etzekien zertziren rol jokoak, eta bar, eta iaz denengo aldiz, jendea gerturatzen zen, jakinda, ara, rol jokoak euskeraz, eta bai, banekien bestan da jarriko zen utela, eta bar, eta jendeak hasi da ezagutzen zer diren, ez? Eta orduan oso gauza polita iruditzen zaigu. Alare ez genion galdetu eta horrengoen galdetu beharko diogu, zeni rolariakeren estanetik pasan nintzen, ze gamer gela antolatzeaz gain, estan erakusmai propio ere bazuten, eta badago joku bat, gerra joku bat, horrela panpintxoak esan barra, baina figuritekin jolasten dena Warhammer izenekoa, oso ospetsua dena, 1980ko hamarkadatik, hamarkadan sortu zela eta gaur egun ere jendeak erabiltzen duena, eta izena du Warhammer. Eta ni estanera gerturatu nintzen kaso egitera eta antzeukaten Guda Maiu izeneko joku bat. Warhammer, euskeraz, Guda Maiu. Eta esan zidaten antzegoen, erosten ari zen pertsona batek esan zidan, Warhammerrekoak egile eskubideekin oso zorrotzak dira, Disney eta hauek bezala. Así que euskera dut hemen, eta nik uste dut trampatxo egin zutela rolariek. Bai? Pirateatu egin dutela. Ez genion galdetu, noski. Ez genion galdetu. Ondo egiten dute, noski baiet. Warhammer, hainbeste jendek erabiltzen badu Warhammer, euskarazko bertsioa edukitza oso ondo dago, Sara Zurzare gurean izan genuen, eta Sara Zurza ez dator lan berri batekin, alaxe kontatu zigun Durangoko azokara, beraz, entzuten ari garena bai da lan berri bat, Mikel Urretagoienaren denbora. Oso ondo saldu den diskoa, bereziki kontuan hartzen balin badugu estiloare, jazz giroan, minimalista xamarra dela, eta, minimalista edo ez dela mainstreama alegia, ez, nahiko ertzetatik edo egindako diskoa dela. Eta oso ondo saldu zen diskoa, baina Sara Zurza ere bertan izan zen, estandean, Mikel Urretagoienaren diskoak saltzen, eta tira, nolabait Durangoko esperientzia bizitzen. Ez nator lan berri batekin, eta beste modu batean nator, ez? Ikustera beste lan berriak bai ezagutzera, jendearekin egotera, eta esan dezun bezala, datorren urtera begira, lan berrian zerbait erakustera. Horixe kontatu zigun Sara Zurzak, baina izan genituen gonbidatuen artean, beste hau ere bai. Ilusioz betetzeko eta tentean beste konpainia ona jateko onarekin ez dut gehiago kantauri itxasoa nizuta zala nago txarri da zuzten zure kananoa aroa dago kantauri itxasoa nizuta zala nago Bai, zun ere gurean izan genuen kantutzarrak egin ditu diskonetan, Bai. Zuzenekoan ikusteko irrikaz nago. Bai, nire bai. Hainbesteko energia sentitzen dut disko entzuterakoan, eta berak ere badu txekuloko presentzia estenikoa, ez? Orduan, ikusi nahi dut, kontzertuan ea zer moduz. Niri gertatzen nahi zerbait, hola pixat errotzen ditugun sentsazioekin, ez? Trikitixa, naiz eta, pixat mitoa batzutan deseraiki behar diren, Euskal Herrira duela oso gutxi iritsitako instrumentua da, nahiko instrumentu modernoa da. Trikitixa instrumentua akordeia hona iritsi aurretik trikitixa musika existitzen zen. Gauza batzuk pixkat desmitifikatu behar dira, trikitixa eta porrusalda kantatu eta jotzen ziren, txistuarekin eta beste formazioekin. Baina egia da gure belaunaldiarentzat trikitixa bat dela, ez folk eta plaza musikaren instrumentu eredu edo pixkat erdiguneko bat, ez? Niri trikitixak
beste estilo batzuekin nahasten denean, bastakit, egiten zuen Ines Osinagak taldearen izena jontzait. Goserekin. Egiten duzunek adibidez bere musikan, elektronika eta badago zerbait gosetik uste dute zunek inoiz aitortu duela, izan dela referentzia bat eta barruan asko mugitzen dizki gauzak zirrara pizten dit. Hola, dantza giroko musika eta trikiaren timbrea eta nik ere zuzenan ikusteko ikarrarizko gogoa daukat. Asun ere gurean izan genuen eta hautxe kontatu digu. Lehenko hartu emana publikoak hemen izango da Durango, baino nire territorioa benetakoa kontzertua da, holtza gaina da, eta gogotxe kontzertu solta batzuk udaran eman ditut, eta pila disfrutatu nuen, orduan, gogoekin oain benetan diskoa, eta gero jendeak kantuak badazkila, abesteko. Basunerekin ere izan ginen, eta uste dut, osteguneko gure protagonista guztiak hauek zirela. Goiuri, norbait azten ari naiz, uste dut ezetz, utziazu pentsatzen. Idoia González. Idoia González egia da, Idoia Gonzálezekin erein argitaletxari buruz aritu ginen, baina ezkenekien... Baitu egin genuen. Ereingo izarra, Goiuri, etzela. Ez Nerea Loyola, ez da Toti Martínez de Lezea ere. Ez da Toti Martínez de Lezea ere. Etzela... Jon Arretxe. Jon Arretxe, oso ondo eskerrik asko zukizenak izkizu, zeuden agontza izkiten egin burutik, baina protagonista beste bazen. Protagonista, izan ziteken Uxu Errazkin. Izan ziteken, Labankadako protagonista eta sortzaile lehenengo denboraldi hartan. Hori da, eta ereingo editorea, baina... nola osasun arazoak medio ezin izan duen Durangoko azokara joan, Uxu Errazkin da ereingo protagonista beti, baina azoka honetan postuak kendu diote, postuak kendu diote, eta nork eta ereingo diseinatzaile, maketatzaile, eta Durangoko azokako pertsonaia ezinbesteko horietako bat. Ari ziren, Urdangarin, Izaro, Oioki, Kainakai, Jon Basaguren, Tomas Lizarazu, Garazi Esnaola, Esti Marquez, Iker Lauroba, denak ari ziren kantatzen, denak ari ziren kantatzen, Nerriko Neskatxa Maite, baino... Nerriko Neskatxa Maite? Oi, ama... Oi, ama Euskal Herria egia da. Ostras. Nik nire herriko neskatxa maita bestu nuen, ez, nunca pasa, eta, ereingo estanean zegoen beltxa, eta ez dakizue askok, baina bere doaien artean dago ikarrarezko tenorea dela. Bueno, gure story tanto pa dezakezu, bigarren kafearen storytan, Goiuri garrapatu zuen momentua, eta, ze ahotsa, lau egun parrandan pasata gero, Lau egun parrandan pasata gero, denakora ahotsa eskaz, eta zera, beltxa da zegoen, bete-betean. Horiexek izan genituen gure osteguneko gonbidatuak, baina ostiralean ere, protagonista mordoa eta protagonisten artean, kantutzarrak ere baditugu. Janus Lesterren diskotik baduzuela nik vinilo erosi dut. Favoritorik? Oso vinilo diskoa da, bai. Nik vinilo erosi dut, oso ez dut oraindik entzuteko aukerarik izan, berandu iritsi ginen atzo gauean etxera, gaur goiz esnatu irratira etortzeko, baina diskoa ederra iruditu zait, beraz. Baina ez ere zakera manau berekin. Ezin duzu hitzen moan, inoiz bete ez duzu nean. Hau alda hainbeste sufritu astean, merezi duguna.
da kantatu Janus Lester. Wow. Jokin, oso zaila. kapro ja. Bea bakarrik aldu. Bai, wow. Zego saltzen ote zuten txikitan etxe horretan. Ze bere arreba ez ditxupinatxok ere, sekuloko hau txadoka. Jokin gara, garri. Biak izango dira Euskal Herriko hauts onenetako zerrenda, berdin zait zenbat sartu nahi dituzuen, niretzat biak daude. Bai. Ados. Eta baina ze jatorrak. Bai, oso jatorrak. Aizu, zozketa ez dakit egin duten. Janus Lesterren erakusmaian, zuk erosten bali mazen diskoa, viniloa edo dana dalakoa, Polaroid kamera batekin, argazkia Janusekin, argazki bat ateratzeko aukera zenuen. Eta gero, argazki horien artean, niri satziaten behintzat, zozketatuko zutela, uste dutzela kamiseta eta sarrera bat kontzertu baterako. Janus Lesterren kontzertu baterako. Ez dakidana da, ea zozketa hori, azokan zehar egin duten, edo oraindik ez duten egin, azkeneko egunen arte itxaron duten, zenik izena eman nuen zozketan. A ber. Uste dut, hobena, Jokin Pinatxo berak argitzea izango dela. Jokin Pinatxo hemen gara, zuzenean, bigarren kafean, gure protagonistak berreskuratzen, kontatu zenigutena, eta bar, baina ez dakigu, zuen estandeko zozketarekin zerbait egin duzuen dagoeneko, norden irabazle, Goiurik parte hartu zuela dio. Oida. Argazki batzuk, Argazki pila badaude, bai. Hemen parte hartzaile asko. Lareun argazki izan daitezke? Ez dakit. Uste dut, nun bait ikusi dola, edo beraia entzun didala, ez dakit? Ez dakit, baina txoritxo batek dio, ikusi dutela, Jokin Pinatxo landako egunean, goizeko lauetan, argazkiak despegatzen karteletan. Jokin Pinatxo, besarkala bat, argitzen diguzun, guztia. Bueno, eta kontu da, Jokin Pinatxo gauzak argitzea bai nahi dugula, baina Jokin Pinatxo entzun nahi dugula, eta Jokin Pinatxo gurean izan genuen. Eta kontatu zizkigun gauzak, baina nik bideo topatu egin behar dute, ze hainbeste pertsona pasa dira guretik, koste egiten zaidala antolatzea, ez pentsa? Bale, bazuk bilatu eta guk kontutxoak kontatuko ditugu. Hemen dogat Pinatxo, bale. Izan direla bi urte pixkat kolpean etorri zaizkigunak, ze ongara bi urtez jotzen eman ditugu egun kontzertu, eta pasatzea inoiz ez jotzetik, batean olako bira azakit luzea eta batez ere deskantsu gabeko aukitzera, izan da guretzat pixkat kolpe bat, eta izan genuen aukera gainera diska sortu dala ez, niri eramaten zian ez imaginatzerako garaian Jokin, non nahi duzu aurkeztu hau. Eta, Victor Eugenian denak bilduta, olako leku, ezakit, eder baten, eta esan hori izan barra da. Eta egontzen aukera, betetzen aukera, eta gaina, ia dena beteta dagoia, eta guretzat bai bada, sentitzen dugu saltori, hemen azokan bertan ere bai, eta ezakit, pixkat asimilatzen, eta nik uste dut orokorki super eskertuta sentitzen naizela, ze izan dugun harrera oso hasieratik ez dago ohikoa izaten, ez? Normalena izaten da, lehenen kontzertutan lagun batzuk etortzea, gero lagun horiek beste lagun batzuk esaten dira, eta pixkat hola azitzen jotea. Eta guk hasieratik kriston harremana izan dugu, eta bakalerako kontzertu hartatik, eta ezakit sentitzen naiz, privilegiatu bat alde hortatik. Gelditu sustraiek urputzuetan ezin du. Benetan interesgarri iruditu zitzaidan bere hausnarketa, esaten zuela berak aurretik beste talde bat izan zuela, eta talde harekin tren galdu bat, edo horrela, naiz batzen taldearen izena nolako zen, baina kontatu zuen, talde horrekin, urtean bizpairu kontzertu ematen zituztela, eta orduan ikusi nuen benetan artista bat eskertua dagoena bere egoerarekin. Eta Janus Lesterrek kontzertu asko eman ditu, bera entzun diogu ez, eta egun bat kontzertu, eta bazkar gainera, ez, diskoak kaleratu, eta segituan entzulek jozuten zuzenekoetara, eta ikusi nuen benetan oso polik iruditu zitzaidan esker hori, eta agian esker hori existitzen da, bizi izan duelako aurretik beste egoera hori, baina oso interesgarria. Uste dut, osnarketa hori ere garrantzitsua dela, ez? Nik plazaratu nion, edo nik bota nuen mai gainean pixka bat gaia. Arrakastari nolabait, ez dakit, muzin eginez edo iskin eginez, baina arrakastagatik sufrimendua plazaratzerakoan, eta hori zilegi da,
kontuan euki behar da, badagoela Durangoko azokan disko ale bakar bat saldu ez duen talde bat baino gehiago. Hori da. Eta aurten urte guztian lau kontzertu lortzeko edo jotzeko borrokan ibiliko den talderik. Asko, hoiek. Orduan, bueno, bai, zilegi izan da, arrakastak sortzen duen antsietate hori eta osasun mentalaren inguruan eta arrakastaren inguruan egin diren hausnarketak, ezin da burutik galdu beste, min batzuk ere badaudela ez, proiektu bat indarrasko jarri eta proiektu horrek nahikoa sortzen ez duenean, eta hor beste hausnarketa egin marko genuke ez, uste dut horren inguruan duela gutxi ere aritu direla Ametxarangurenek Durango Azokarentzat egitatu dituen podcast hauek ez, saretan daramagun jardun edo joera horrek ere zenbat antsiedade sortzen dien bestei. Hemen nago, arrakasta, soldautak eta soldautaren kultura, 4 urte barrurako kontzertuak laizzer hasiko dira programatzen, ja urte terdiko denborarekin soldautak egiten ari gara. Horrek, ekosistemari ere batzutan ez zioan mesederik egiten. Kontua da, uste du Gotzon Barandiarenek ere planteatzen zuela hau ez, denon artean edo nola adostu, balazta hori, freno hori botatzea ez, ez da batera erresa, baina bai, horregatik nik ere eskertu nuen Jokin Pinatxok dena kontestuan jarri zuen, esan zen, nik banuen beste proiektu bat eta proiektu horrekin miseria jaso dugu, beste talde askok bezala, eta orain arrakasta dator eta badakit neurtzen zer den gauza bat eta zerren bestea, eta oso eskertutan nago, naiz eta batzutan gainezka egiten duen. Eta uste dut garrantzitsua dela, ez, batzutan soilik, arrakastatik hitz egiten badugu, batzutan falta dela, ez, beste ikuspegi bat, eta niri garrantzitsua iruditu zitzaidan. Jokin Pinatxok erantzun digu dagoeneko, eta hemen argituko dugu. Egunon, goizeko 4 arte egon nintzen, baina nun lortu argazki guztiak kentzea oraindik, beraz gaur iluntzean edo gehienez bihar hortxe egingo dugu zozketan bideoa, eta ean hork irabazten duen, baina ziurrenik uste dut Goiuriri etzaiola tokatuko. Ale, besarkada bat, aio. Bueno, ni esan duenan gaur goizeko 4etan ez du lortu eta gauean pentsatu dut. Ostras, igual joan behar dugu Janus Lester eta Rei laguntzea pegatina despegatzen, eta bide batez Palentino nazken ronda bota. Boikote egin didate, nire argazkiak endu dute. Ez Goiuri, baina zuk ezin duzu, ez dakit. Ez que beste posteun pertsona daude. Kazetari influyente bat zara, Goiuri. Baina nik erosi nuen biniloa. Eta gozatzeko aukera izango duzu. Bai, egia da. Eskerrik asko Janus Lesterri, bide batez, bigarren kafeari hain azkar erantzuteagatik, Animo! Eta zegogo, laizter zuzenean eurak ikusteko. Eror gaitezen elkarrekin, lurra jo behar baduzu, zurekin nagoela jakin. Inoiz irun... Eta bagoaz estudio zentraletara, Oñatza Izpuru lankidea prest dugu azken ordukoari heltzeko. Oñatza Izpuru, egunon? Egunon bigarren kafeko lagunok, egunon entzule guztiak azken orduetan ari gara bereziki aipatzen, nola Ibaien emariak hortxe zeuden ateratzeko zorian eta kasu honetan Gasteizko udalak oraintxe emandu jakitera Zadorra ibaia bere bidetik atera dela Gasteizen eta Iruña okan, asteburuan izandako euri jasak tarteko, baina arazo handirik ez da eragiten, momentuz itxuraz nolabait Gasteizko eraztun berdearen ingurukoa hori da pixka bat gainezka egin duena, oinezkoen bidea ere itxi egin behar izan du udaltzengoak, uholden beldur, eta hortxe, Zadorrak gainezka egin du Gasteizen eta Iruña okan, baina momentuz ez dirudik kalte handirik eragiten ari denik, euriak jarraitzen du gogotik, eta horregatik, arreta, kasu honetan, Ibaien emariei bereziki hortik aurrera elurra ere mardul, eta ohiko horrelakoetan, ohikoa den puntuetan itxita daude errepideak behintzat ikusiko dugu, datozen orduek zer ematen duten, euriak jarraituko duela dirudi, eta ongi baderitzozu eguraldi iragarpena jasoko dugu, hori horrela Iker Ibar Luzearen eskutik. Negu ukituko eguraldiarekin jarraituko dugu astelen honetan ere. Goizean oraindik euri giroa nagusituko zaigu lurraldearen gehienean, zaparradak gehien bat Kantauri isurialdean eta mendebaldean botako ditu, bereziki Bizkaian eta Araba iparraldean, non bertan oraindik tarteka erruz botako duen eta ez den baztertzen ekaitz puntu bat izate ere. Goizurialdean aldiz euri gutxiago izango da eta Nafarroa erdi eta hegoan gainera bertan ateluneak luzeagoak izango dira. Arratsaldean zaparradek jarraipena izango dute Kantauri isurialdean, baina
Goizarekin alderatuz, zaparradak tartekatuagoak eta ahulagoak izango dira, hau da, euri gutxiago egingo du, aldiz ego isurialdean aterune luzeak emango dira, eta bereziki Araba hegoaldean eta Nafarroa erdi eta hegoan ateri eutsiko dio. Haizeak iparraldetik joko du, baina indar pixka bat galduko du, aurreko egunekin alderatuta. Hala ere, temperatura minimoek eta maksimoek oraindik beherako bideari eutsiko diete. Minimoak 1-0petik eta 7 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak aldiz Kantauri isurialdean 5 eta 10 gradu bitartean eta hego isurian 1 eta 8 gradu bitartean. Temperatura hotzenak normala den bezala Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko direlarik. Eta altuenak kostaldean, eta elur maila orokorrean 700 eta 900 metroen bueltan kokatuko da, baina gau partean ez da baztertzen bereziki lurraldearen ekialdean, zertxoet beheraxeago ere egitea. Hor beraz, seguraldi iragarpena esan bezala momentu honetan Belagoako errepidea itxirik dago, elurra dela eta baita, Otxagabiatik Iratira gaineko hori ere, Abodi estaziotik aurrera itxita dago, Bernedo ere itxita, baita Herrera eta Katea behar dira, Opakua Urduñako mendatean eta Zaldiaran. Arreta beraz puntu horietan. Errepideari gehituta esan, momentu honetan, badirudi auto pilaketak daudela N121A eta A8, kasu honetan Baionarako noranzkoan, auto pilaketak alegia Gipuzkoa eta Lapurdi arteko muga horretan, bi errepide nagusiak daude, eragina bertan, A8 eta N121ean, 5 kilometrotako autopilaketa direla A8, Baionarako bidean, eta gauza bera, N121ean, Zaizan 4 kilometrotako autopilaketak daudela, beraz arreta bi puntu horietan. Azkenik esan, kasu honetan, Erriberrin, Nafarroan, badirudi hasi direla eguzki plaka parke handi bat eregitzeko lanetan, 74.000 eguzki plaka jarriko ditu bertan, Global Energy Service izeneko enpresak, eta dirudienez, Nafarroan hala eguzki plakek sorturiko energia 125ean hasiko dela, hala dio enpresak berak kaleratu duen oharrak, Erriberrin hasi direla, eta kasu honetan urtean 85.000 megabatio sortzeko aukera izango duela, urteko 24.000 etxe bizitzen kontsumoa nolabait asetuko duela eguzki parke honek, fotovoltaiko parke honek adirazi dute Erriberritik bertatik. Hauxe beraz, lagunok kontatzeko genuena momentuz. Eskerrik asko Oñatza Izpuru, adi jarraituko dugu erdiko 12etan ere azken ordukoa, garrantzitsua Euskal Herrian bizitzen ari garen, klima egoerarekin, euraldiarekin, hainbat ibai, gainezka, errepidetan autopilaketak, istripuetarako arrisku ere bai, beraz, kontuz gidatu entzuleok, eta etxetik ateratzeko edo zuen lekutik mugitzeko beharrik ez baduzue, akaso planteatu, ez dela onena gaur, ara eta ona ibiltzeko egunik onena ez dela. Goizeko 11 eta 5 minutu, guk hementxe Durangora begira jarraitzen dugu, atzera begirako berezionetan. Zure abesti kutxunena dago irratian, uztaieko guri begira, hau betirako alda. Munduan gu bakarrik bageunde bezala, gauzarik simpleenetan babestuta, nola aldatu gara. Nor zinen zu zaurien aurretik, lehen ginena izan nahi dut berriz, ez besterik. Goiuri zure lasaite sonorako Jokin Pinatxok esan digu onenak eta bihotz pare bat zozketarik gabe gonbidatuak zaudete beti majos. Orain nire gela bete da zure abesti. Asko gusta zait pentsatzea, eiderri egindako galdera inoz hortan, erantzun bat bazegoela. Azten du abesti hau piniotan, niretzat diskoan dagoen kantu politoritako bat. Esan ez, zure abesti kutxunena da irratian, eta galdetu genion, aizu. Badakigu hori etzarela zu, baina nor horren abesti kutxunen hori zein otezen. Eta kontatu zigun zela Unidad Alavesaren kantu bat. Eta egia esan, kantuek hartzen dute beste kolore bat horrelako gozatxoak dakizkizunean. Batzutan hausazidaz daitzezkere bai, ez? Hori esan dezakezu pentsatu gabe ze kantu den, baina, eta agian eiderrek ez zuen pentsatu idazterakoan zein kantu zen, baina badago norbait bat eta kantu kutxun bat, eta gustatzen zait hori pentsatzea.
Baina Idersa ezek gauza gehiago ere kontatu zizkigun zerbait garbi bazuen buruan. Nik bizio argi bat neuken, banekin zer kontatu nahi nun, zer daukaten kontatzeko baita ere, eta nik uste unibertso modukoa sortu nahi nun bai abesti guztien koherentzia aldetik eta baita estetikoki, eta nik uste hori nabari dela eta saiatu gara hori alik eta Fidelen zuzenekotara eramaten. Esango nuke baietz nostalgikoa, malenkoniatxoa baita, horregatik dauke, horregatik izan dago nola aldatu gara ez galdera ikurrakin, ze pixkat hori, galdera modukoa luzatu nahi nien entzule guztiri, eta nik baita galdera hori aukiet burun hau sortzen nahi nintzela ez, eta hori sortzen nahi nintzela sortu itzaiten galdera bat, nola aldatu nahi zain beste, hain denbora gutxin, eta nola daude gauza batzuk uste nahi sendatuta zeudela, baino ez daudenak sendatuta, oain dimin iten diatenak, orduan pixka bat hortik doa diskoa. Ari gara, gure errepaso honetan poliki-poliki larun batean murgiltzen, uste dut, ez ostiralean gaude oraindik, ostiralean gaude, Janus Lesterrekin izan ginean, Eidarrekin izan ginean, protagonista askorekin, baina akaso Durangoko azokako entrevista surrealistena, energetikoena, terapeutikoenetakoa, ze terapia eginetik modu askotara, sakontasunetik egon ziren entrevista oso sakonak, gero hitz egingo dugu, entzungo dugu, ez dakit, Leire Vargas, berarentzat azala nola verbalizatu daiteken galdetu zenionean goiuri, eta oso erantzun ederra iruditu zitzaian, momentuan Imanol González Gurrutxaga ondoan zen, eta hortxe, edo zuzinean eire, ez da gizilekin ari nintzen, kamararekin, eta hau da kortea, hau da saretuko dugun kortea, ez, momentu hori oso ederra izan zen, baina beste batzuk dira terapeutikoak beste arrazoi batzuengatik, parre egin genuelako, lertzeraino. Gora Mikel Pagadi. Imaginatu nun, Euskal Herria omni bat etortzen azan gertatuko litzateken pixkat pandemian gertatutakoa eta umore puntutik jota egia zen. Eta hortxe hasi nintzen pixkat, aitzakia zen pixkat omni jaur jarri eta gure buruz hitz egitea, ez da, gure instituzioei, gure artei buruz, gure kulturei buruz, gu geuri buruz ebai, herrikoak, baita jaurlaritzakoak, amerikanuak, anotakoak, bilagonakoak, oida pixkatana. Eta zan hau itzakia, guri buruz parra egin da ondo pasatzeko, pixka bat, hola, espero dut, irakortzeuna divertitzia, nik idazten pasadudan bezala, egia zen, nik ondo pasadeteta. Prozesua luzi izan da, jo, zuzenketak izan dira, oso aluk, hemendik eskarrak nahi dizio eman, ez dik bankori, beak pazientzia ondik izan dolako, nahi fiskal kontrolatzen, ez da? Zatia, Mikel, oi friki gehiagia da, oi ez dakize, oi goeto jartzazu ez dakize, baina asko ikazit eta eskarrak eman dizio hemendik, eta, bueno, oso ondo pasadu dela egia zen. 13 hilabetetan, 14 izan dira. Hori, Mikel Pagadirekin izan genuen konversaziotik kortxerik sanoena edo serioena, nolait esateko, sanoa dena izan zen, eta baina serioena hauxe izan zen, ze hortik aurrera barre asko egin genuen, eta gustora asko ibili ginen, eta uste dut Pagadi berare gustora ibili zela segituen ikusi zuen giroa zintzen, eta murgildu ginen denak giro berbera. Tanik beste lerro bat idazten nabilera kota, begirada galdu baten doinuak, iriko errepidietan, leiotik begira. Hori Bengoren diskoan non daukagu, ze hori beste kontua da, dedikatoria oso politak egin dizkigute. Ez dakit, hemen ikusten ari naiz kontua da, klaro, guk mudantza oso egin dugula, eta liburuak... Bisita hor dago. Eta Itziarotegiren liburu ere hor dago, nik boltsan ekarri dut baina Sarasolarena. Nik ustet. Ez dakit disko, maletaren batean dago, baina ez dakit ze boltsatan dena banatu dugu. Julenek dekala. Ja, laportu egin du. Atzo oso gauza politika gertatu zen Bengoren disko batekin. Etorri zen azkenek orduak egin ditu nik estanean, Postal Collisionisten diskoarekin, esan ezinenare banuen tartean, eta bestein bat. Eta Gotzon Baranderan etorri zen, bere azken erosketak egitera, eta inigo, eki, EKHI eta UR, atxerik gabe, UR, nire sementzat mesedez sinatu, eta hor zebilen, Janus Lesterrena, Bengorena, ez hainbat gauza erosi zituen. Eta non ara jasotzen ari ginela, Bengoren disko bat mehi gainean, zer egiten Bengoren diskoak, eta iriki eta eki eta urrentzat maitasunez, ara badakigun horrena den. Zoran Gotzon ditu nire, Gotzon hemen daukek ire diskoa, eta ostra, pasako naukzea pamielatik eta horbildu, eta antxeman genion, baina Bengoren diskoare asko saldu den disko bat izan da. Disko txarra ere bada, gauza diren bezala. Danak saldu ditula, baina. Danak saldu du, Irutzen zait, Instagramen ikusten nula, una oso guru, baina ustez baiet. Eske normal, Solan hona egin du bai.
hitzak esan zituen eta hoexek izan ziren. Eta txikitatik jugun izan dunaz, Hendaiako kostaldea eta Bizkaia iparraldea, horregatik belarra da gure Euskal Herriko simbolo bat. Ez da simbolo ohiko bat, ez? Bino horregatik bai guk nahi genuen hartu belarra olatu hau, uste genulako duela urte bat eta erdi, zetorrela olatu bat, pixka bat metaforikoki hitz egin da, ez? Olatu artistiko moduko bat guretzako edo. Eta nahi genion euskal simbolo baten izena jarri, eta belarra olatu hau da Urruñan sortzen den uharri izugarri bat, 15-20 metroko olatu bat. Eta pixkat hor dagoen zerbait da ez, gure Euskal Herrian, eta ez dugunak asko ezagutzen, eta pixkat horrei omenez edo belarra ez, gure diskan izenburua. Nabilerako begirada galdu baten doinuak, hiriko errepidietan. Badakizu zer gustatzen zaidan asko, sareetan orain jartzea Durangoko azoka, eta ikustea jendeak zer erosi duen. Jendeak egiten ditu holak, Bai. Eta galdeute bere bai, zer erosi zezuek nik 30.000 euro. Bai, nik usan egin zemen Leire Pinedok jarri dola argazkia, eta Leire Pinedok erosi du. Olatz Salvadorren hau gual viniloa. Idoiaren de Amari de Sandar viniloa. Eta gero aurrentzat hainbat liburu. Txori horia, Olga de Diosena, mikroipuñak, Idoia Torregarairena. Mikroipuñak oso da, kroketetaz asko hitz egiten du. Horretik da ona. Eta kroketetaz hitz egiten du. Eta zuaitz bat, Rodrigo Matiolirena. Baina hemen jende gehiago jarri du, eta jende gehiago du hemen Arantzazuko egutegia erosi dutela, Hori, Arantzazuko jende gehienak. Andren Mariren 2025ko egutegia. Hau, eske sukaldean jartzeko... Arantzazuko egutegia izango da bestsellerretan Durangoko azokan urte gehien daraman artikulua. Hori eta Toti Martínez de Lezea bera artikulu zela. Begira, Maitek erosi du Jule Goikotxearen politeismo bastarta, Argia egutegia 2025koa, Aberriaren inpaseak Joseba Zulaikarenak, eta Mesfida zaitez Bea Salaberrirenak. Bueno. Ze gehiago kontatzen du hemen jendeak. Bueno, niri, badakizu zer iruditzen zaidan bitxia? Ez direla soilik nobedadeak saltzen. Begira, hemen Nagorek jarri du Gerra Txikia Lander Garrorena erosi duela Amari oparitzeko. Gerra Txikiak baditu ja urte batzuk, Lander Garroren liburonek baditu Alek ere bai, gauza da viniloekin gero gertatzen da asko, artista askok momentuan, ez dugula denbora izaten Durangoko azokarako vinilo eukitzeko. Ze viniloaren sorkuntza prozesuak, fabrikazioak edo, hilabeteak eramaten ditu. Gaur egun poliuretano viniloaren eskasiarekin, eta ez da inerresa izaten da. Nik uste, 3-4 hilabetetako epea ematen dutela askotan viniloak egiteko, igual tirada oso txikia denbora gutxixeagoan, hor nahiko proportzionala izaten da denbora ere, vinilo gehiago egiteak denbora gehiago behar du, eta orduan zera gertatzen da, orain egiten duela olatzek akaso, iraganean egin izan etzuen, edo Durangoko azokara momentuan diskoa nobedade bat zenean egin etzuen vinilo, ez? Baina liburuekin bai da kuriosoagoa. Baina bai, hor gertatzen da. Hemen, abildua bozu inek, ez dakit norden baino jarri du argazkia, gauzanak, eta, iruzkin asko gustatu zait. Ze idatzi du. Nik eske kobratu egin nuen eta espero baino diru gehiago irabazi nuen, así que sin límites. Juntzan ikusi zuen bere nomina, espero baino diru gehiago topatu zuen, eta esan zuen, diru hau. Eta horren zitado bat bai badao, nik aurten lautizko bakarrik oso ondo portonez nire kontu korrontiaken. Bai, hemen jendeak iazten ditu, zer erosten dituen, eta niri gustatzen zait, niri hemen kuskusiatzea jendeak erosi duen. Hau Txandianok ere kontatu digu, Instagram bidez. Gutxi gastatu du Txandianok, Prentxao arbidez, emateunez. Bai, ala irudi, Peio Txandiano kanpoko prentxao arra argiteratu du esateko. Azken ordukoa. Aurten umeentzat Arkaitzkanoren mundua pitzatuta dago, baina antxe gabiltza oinez, eta berarentzat Miren Amurizaren titiritari erosi dituela. Babuak izarata itzakara. Hau erabiliko dugu, hemen eurrengo minutuetan, Leire Vargasen testigantza biltzeko, gurean izan genuen, bere bigarren liburua da? Poema liburua. Eta hortxe aritu zen gurean, Goiurirekin aritu zen, eta galdera zehazki Goiuri ez dut oroitzen azala. Kontua da, poema liburu honetan aipamen asko egiten dizkiola azalari. Modu askotara, era askotan, baina azala hitza askotan agertzen da, eta nik galdetu nion, ea definizio anatomikoaz gain azala zer den berarentzat, edo zergatik hainbesteko garrantzia azalari.
ze oso kontzeptu interesgarria da, baina bere agoltik entzun nahi nuen. Horixe, galdetu niona. Ba, hoxe, kontatu zigun. Niretzako azala eta gorputza oro har, baina uste dut azalean bereziki jartzen dudala fokua, badut hor fijazioa, azala eta eskuak. Baina hori dela, pixka bat dena iragazteko tokia, ez? Azkenean azala da azken gauza banatzen gaituena geure burua eta inguruaren gandik. Eta orduan uste dut ingurukoek ukitzen gaituzten heinean beti azala dela lehenengo jasotzen duena, ez? Eta azala dela sentsibilitate hori daukana lehenengo eta behin ikusteko hori nola ari diren ingurukoak hurbiltzen, nola ari garen gu horren aurrean erreakzionatzen, ez? Eta orduan pixka bat azalaren jakintza aldarrikatu nahi nuen horrez, azalari entzute hori, uste dut gainera iraganean izan naizela eta agian lehenengo liburuan hau pixka bat susma daitekeela, izan naizela pertsona bat asko jokatu nahi izan duena arrazoiari begiratuta, ez? Eta pixka bat azken urteetan saiatu nahi horri buelta ematen, ez? Eta arrazoia zer den zalantzan jartzen edo arrazoia beste toki batzuetan topatzen, ez? Eta hori esango nuke horren isla dela. Zatoz gotorleku bat dut bizkarrean, doana munduaren kontrakarrean. Eta larun batean gurekin izan genuen beste gonbidatua, ez iganden izan genuen Esti Marquez, nik ja hemen aurrikuspenak pixkan nahasita dauzkat, baina larun batean gurekin izan genituen Maskakeko lagunak, haze kontzertua eskaini zutena, ahotsenean, uste dut, igual, ahotseneako nik ikusi izan dudanetik, eta ez da hainbeste izan, egia esan irratsaio egin eta estandaten ditzarekin lan desente banuen, baina ikusi dudanetik, igual atentzio gehien eman ditenetakoa. Wow, kiston bombazoa Maskaken zuzenekoa. Pop, rock eta elektro pixkat. Bai, influenzia initzen zuten aldira nik uste gure musikan. Eta hori da, jok zale handia gira. Eta ala ere, hasten gira elektroa eta horako soinu ordinagailuarekin untxa ezagutarazten eta oso gustokoak ditugu elektro eta orain pixka teknoa eta horako soinuak hasten gira gure musiketan segarazten. Hau dira gure influentziak bai. Dena eraldatzen, alako baldintzen, menpean kokatzen. Naren bizia nola da gauzatzen, dago estinatzen, bestela hautatzen. Eusko gizatetik sinesmen anitzen. Eta bide batez kontatu behar dizuegu Euskaldunok batez ere erabideetan eta ikusentzunezkoan ari garenok asko estimatzen dugun aplikazio bat ez dagoela iparraldeko edo behintzat Lapurdiko euskalkira oso egokituta. Elujarren aditu magikoa da. Mila esker Elujar aditu sortzeagatik, eta aditu sortzen aritu zareten guztioi, bada inteligentzia artifizial bat, euskarazko bideoak eta euskarazko hitzak, euskarazko audioak azpititulatzen laguntzen duena. Lana ikaragarrian egiten du, egia da gero, behar duela gizaki batek edo begi gizatiar batek edo belarri gizatiar batek pixkat adi, baina tira, datorrenean Maskakeko gure lagunak bezalako gonbidatu bat eta dio, gu gira adituk gu dira itzuli nahi du eta horre kortozirkuitoa hasten zaio. Bueno, oraindik euskalkietan trebatu beharko dugu aditu, baina tira, batuaz aritzean edo nahiko ez dakit batuatik gertu dauden euskalkietan aritzerakoan lan ikaragarria egiten du,
eta ikaragarrizko laguntza eskaintzen digu, nolabait Euskal Edukien edapena azpititulatu hori egin nahi dugune edabide, saio eta profesionalei, duela gutxira arte eskuz egin bar izaten genituen zuekin elkarbanatzen ditugun Instagrameko bideoien azpitituluak eta dituri esker lan hori egiten dugu. Maskakekin, pixkate, talka egin zuen aplikazioak. Baina gonbidatu gehiago ere izan genituen eta tartean oso gustoko dugun kolaborazio honen sortzailea, Esti Marquez eta baita Janire Arantzabe, esan ezin ere, gurean izan genituen. Begiak itxi ditut eta hasi naiz pentsatzen, espaldi hartu zitzaidala, bizitzaz gozatzen, ez zaudenetik zaila da aurrera. Eta txaskarri bat ere kontatuko dizuegu entzuleok, Eire Maia, zu badakizu hurbildu zela norbait Esti Marquezen estandera andra bat esan zion. Bai. Ui neska, baina hola, aurrez horrezkoz guapagoa, zera, telebistan baina eskuz guapagoa, eta Esti Marquezen ez da hono larratu ez, telebistan gaizketatzeten naiz. Atzo bidali nion fotograma bat Esti Marquezi, gure Instagramen, bigarren kafearen, da naiz irratiaren Instagramean, elkarbanatu genuen bere bideoarena, da zen, aizu, Andra horrek esango du nahi duena. Bigarren kafearen kamarak behintzat bikaina ateratzen zaitu. Eta streamingez jarraitzen gaitu zenok ikusiko duzu, Esti Marquez, setean, gure kamaren aurrean, fisikoki. Eder. Aurrez aurre den bezain eder. Andra horrek ez da izer esan zuen, baina. Berez izan zitekela, idatzita dagoenagatik, ondoan ez izatea bezalako abesti bat, edo zuretzat, edo abesti tristeago bat, baina nahiko superazioa abesti bezala bihurtzei gara, orduan entzan dezakegu, nire nahiko alaia naiz, orduan zaiaite zait oso musika tristea idea, ez naiz oso pertsona tristea, orduan, Arrazoirik genuen arren, dena zen ezberdin, saiatu nintzen luzaroan. De kuino faltzagarate. Ze hautxe, ederra daukan, Bai, oso, askotan esate jatenei, jende askok nastu iteit berekin. Ja. Abesteakoan. Bai. Igual, 3 pertsonako esan jatea. Bai. Badago, bat. Ez egitan timbre hori, ez egit, baina... Bai. Jo, eskerrak. Bada zuen ahotsetan, zuen ahots kordetan, sendatuko ezten eta sendatu behar ez duen zauri bat. Eta oso polita da. Noduluak. Gorputz gozitan zauriren bat biztan. Bai, eta goiuri atzo ipurdi biztan gaur oztuta etorri da. Ez? Batzutan asmatzen dut horrelakoak botatzen dizkio denean, baina ez. Ez eso, gaur ez. Indarri etzegoen ipurdi biztan hiltzeko, Jarri nuen munduko pijamarik itxusiena, etxera iritsi nintzenean. Ara. Galtzak pijama lodi batenak, kamiseta bat saskibaloi, Tolosako saskibaloi taldearen oporitutakoa lagun bat, galtzerdi potoloak baita ere hemen gure lagun babari erositakoak, eta horrela segulako outfitarekin geratu nintzen sekolo. Ipurdi biztan, ez. Hemendik gorka ari zeigu. Ara, enun ezagutzen aplikazioa. Bigarren kafeak kamarona dauke, bai, aplikazio adituri buruzari da. Eire eta esan ezin, en serio. Esan horrekin. Zaizula iruditu antzekotasunik dagoela, edo baietz. Aha, karo. Nire zerbait badagoela hor kantakeran eta ipatzen Nire dudan. iruditu zait. Ahotsak duen tekstura, goxo, erdi zauritu, bai, badago zerbait. Nire kasuan, bai, bada, nodulo batzu askat. Zenatu berko diagun baten ez da. Saiatuko gea. Nik zauri ipatzen nuen, negoen zauri fisikoaz edo, Fiskara, ahotsak sugeritzen du mine, bai. Zerke karri nau zugana. Gorkak dio, niri asko gustatu zait Karena taldea. Egia esan, guk aspaldi deskubritu genituen, gure lagun karenatarrak, grazia egiten die karenakoi karenatarrak deitzen diedanean. Baina
nogentarrak edo janusletarrak, eiretarrak, bai, niretzat bada talde bateko kideak hitz batean biltzeko modua. Eta Gorka Santestebanak dio, asko gustatu zaiola Karena, akaso deskubritu du Durangoko azokan, kontzertu ederra egin zuten, ni kontzertu erdia ikusi nuen, kontzertu laurdena ikusi, laurdena jo, eta beste erdia ezin ikusi nuen, ze bigarren kafea egiten ari ginen. Eta kasu hortan ze jo zenun? Akordia. Bai. Bez, eske, ganekan. Bai, baina gainera, hau, elkartruke hau gertatu zen Lizarrako kanpinean, baina abiatu zen bigarren kafean, nik enuen Karena ezagutzen, Karena gurera etorriko zela jakin nuen arte, ez dakit entrevista hori nor lotu zuen, nik neo, Gartxotek, nondik iritsi ginen Karenaren berri izatera. Baina entrevistan konturatu ginen Irati Jauregik, Karenako bi abeslarietako batek, akordoia grabatu zuela diskoan, liburuskan ikusten zen, baina zuzenean ez zuen akordoia jotzen. Eta nik sentitu nuen empatia hori, nik ere gauza bera egiten dut, nire diskoetan, koleksionisten diskoetan grabatzen ditut akordoia, baina gero zuzenean, oraintxe Eneritz Iturriozi dagokio, naiz eta bera pianista den, pianoko akordoi bat badut, eta horrekin jotzea ez, baina askotan, falta hori akustikoan noanean, ezin jo eta Lizarran egin genuen elkartruke, eta Durango azokarako ere planteatu genuen, aizue, guk disko orkesten dugu, zuek ere bai, joko dugu akordia bata bestearekin, eta hartara, lasaiago ez, Eneritzek gure kasuan pianoa gerekin jarraiz ezakeen, hori alde batera utzi gabe, eta akordoia Iratik jo, eta bai oso politi izan zen, baina batzuok deskubrituko zuten Karena, eskini zuten kontzertu zoragarri hortan, eta batez ere kontzertu hortan amaieran eskini kantatu zuten bertso bat, oso politi izan dena, eta euren saretan elkarbanatu dutena, eta nolabait borobildu zuena euren kontzertua. Karenatarrak ezken dituen entrevistatu, baina oso bigarren kafea dira, oso lagunak ditugu, eta hemendik musio handi bat, Karenako lagunei, astelen euritxu honetan, euria dario, bai. Beltzen doa, goizadari, gauen ondoa. Gauei goizadarie, eta astelen honi euria. Esandakoan, musio handi bat Karenako lagunei. Loa suspertzeko alada bat, erbestekotza, beltzen doa, goizadarien, temazo badau, kantutzerra. Pozik egon behar dute, Ze Iñigok letra badaki. Eta Iñigok dakizki hiru abesti. Eta asko gustatzen zait letra hau, bereziki gustatzen zait bai. Gainera, soinua jotzen nuen bitartean mikro gabe, ahots mikro horik nuen, ene onkorak egiten, baina gustatzen zait batzutan esan ezinekin janirerekin ere, badaude batzuk kantatu behar ez ditudanak mikrora, baina gustatzen zaidanak kantatzea, eta poxa ematen du. Eta mentxe jaso du oraintxe Gotzon Bareandaren mezu bat, egunon euskarazko kulturgintzaren ekosistemako kide zaituztegun kazetariok. Eskerrik asko ahotseneako izenean, egunotan euskarazko kantagintzari eta literaturari eskaini diozuen arreta eta abegiagatik. Batetik gure lana da, bestetik plazerra da, baina eskertu ere eskertzen dira horrelako aitortzak eta aintzat hartzen dugu, zer esango dizuegu. Aizue, errepaso honetan azken txampan murgiltzeko beharrean ere bagaraz, oraindik proposatu arrizkizuegu hainbat telesail eta bar, baina Estin Marquez entzun dugun bezalaxe, gurean protagoniz izan genuen eta entrevista ederra egin zion, Goiuri Ezeizarandiak, Beñat Sarasolari, eta hau kontatu zion. Tiran asmoa nuen, saiakera literario bat idazteko asmoa nuen, ezakit euskal literaturan, Angel Ertxundik eta idazten ditun saiakera liburu erroiek, edo Kepaltonaga batek, eta baina ez nuen topatzen tonoa, hola idazten, talako batean erabaki nuen saiatza fikzionatzen, novela arantz eramaten, gaia hor nuen, ikergaia hor nuen, ikertzen ari nintzen horren inguruan, eta hor aldatu nuen olain moldea, sinintzen egituratzen beste modu batean, eta hor neura gustora sentitu nuen, eta hor gozatzen hasi nintzen idazten, eta nik nola idazten duan horretarako, ez da nire hogei bidea hori, hortik tiraka egin nuen, eta alde horretatik oso libre idatzi nuen, eta gustora. Hauxe kontatu zigun Beñat Sarasolak, entrevista
edarra egin zenuten, eta entrevistaren osten ere aitortu zidu, entrevista asko egin dizkiotela, baina gustoko izan zuela, Goiuri Zizarrendiak egin zion entrevista, agertu zirela inorke, sorrarazi ez zituen osnarketak, edo agertu zirela gauza berriak entrevistan, eta, hori ez dela beti hain errexe gertatzen, beraz, hortxe Beñat Sarasolari ere, mendik gure besarka da. Egia esan, gauza bat esan bat dizuet, galdetu genion bere liburuak Coca-Cola bat zurekin izena du, eta galdetu genion beste hainbat kazetariko ezera izan zen. Galdera egin ziotena behin eta berriz azokan, norekin hartuko zuen Coca-Cola bat azokako sortzaileen artean, eta Mikel Pagadi aipatu zuen. Guk, hainbeste maite dugun Mikel Pagadi. Eta egia esan, ez ditut imaginatzen, Coca-Cola bat hartzen, ze Pagadi iruditzen zait, hain, ez dakit, beti imaginatzen dut barrez. Eta Beñat imaginatzen dut askoz serioago, ez? Azkenen bere lana unibertsitatean dela, liburuak, ez dakizer, eta orduan elkarrekin, Coca-Cola bat hartzen, bitxeri ditu zitzaidan. Ziur Beñatek ere baduela alderdi, ez dakit, barregarri hori, baina, bai, bitxea. Euskola hartuko dute. Hori izan du Pagadi bere saretan, Una familia, un hogar, 4 voces y una guitarra relataron mi recuerdo en este lugar. Qué bonito fue vivirlo, tan bonito es recordarlo, volver a sentir cantar para bailar. Eta gurean falta ezin zen artista, eta zer esango dizuegu, asko maite dugun abeslaria, Idoia Surmendi ere izan genuen atzo, eta tira, hauxe kontatu zion. Benetan izen da kristona diskuen harrera, baina batez be, bilurra apur bateaz hasi nintzen, ze denpora desentego nintzen holtzetatik apur bat kanpo, eta disko hau oso berezi zedan niretako, nire lan pertsonal terapeutiko islatzen dau diskuek, eta errespetu apur bat emut ez den hau kaleratziek eta jendiaz partekatziek, baina izen da, ez dakit oso harrera goxue, eta oso babestu esentirunaz. Nabil asko disfrutetan, jendiaz egotiaz, eta apur bat zuzenekuetan sortzen dan energia horreaz. Sentir cantar para bailar. Qué bonito fue vivirte, tan bonito es recordarte. Qué bonito fue. Nik esan berdet, adituk euskalki hau ere etzula oso ondo lertzen gero horregaz. Eta aditu ja kortozirkuito máximo. Baina adituren alde esan berdut, Zarata ere egon bazokan. Audioa etzela garbiena ere. Eta horrek ere etzuela erresten, baina... oso ondo da, baina grazia itesun horregaz eta gauzak ekitzen harrapatzen. Durangoko azokako beste momentu edo beste maite duta, hori, Idoia Surmendi estandean guk ondondoan genuen, nirek, Ander Zubilagak, Ari Atarrok, eta molaturen estan txiki horretan, ondoan Idoia Surmendi genuen, eta oso politia izan da, egun hauetan bearekin egotea, bide batez, biak gonbidatu ditugu egunotan entrevista akustikoetara, bearena zailagoa da, ze Londresen bizi da, baina martxorako Donostian jo barduta bakaleran, eta hor adostu du hemen gure pianoa eta kontrabajoarekin zerbait egingo dugula, Idoia Surmendik erabaki dezala berak ze instrumentu eta nola egin nahi duen, baina data hauek itxiko ditugu. Baina oso politi izan da, egun hauek Durangoko azokan hortxe baimat artisten ondoan igarotzea, eta guk ondoan Idoia genuen, eta bere aizpak, eta bere gurasoak, eta Zinta Santanderraren anedotak, eta guztiak, eta egia esan Durangoko azokatik dakargun beste oparitxoritako bat, bada, mendik muixo handi bat, Idoiari, beari, nerea honora da, hirugarren izpa. Barkai diezagula, eta baita euren gurasoei ere, Zinta Santander bat zor digutela. Guk kafea eta eurek Zinta Santander bat. Un silencio mudo. Baina entzuleok 25 minutu geratzen dira gaurko bigarren kafea amaitzeko eta guk zuekin labanka dalkar banatu nahi dugu. Bihar izango dugu bigarren denboraldia. Durangoko azokaren eromenean askok esan diguzue. Ikusi dut denboraldi berria iritsi dela eta baduzuela kapitulo berria, baina Durangoko azokaren eromenean ez. Nahi dut etxera iristerakoan lasai entzun. Eta gaur goizan, mezu batzuk banituen, aizue, entzun dut, wow, ze bomba. Bueno, bomba berez,
Durangoko azoka honetan estrenatu dugun Labankada, aurrera doan enean, eta protagonistak batzen goazen enean, baina bai, arro egin dugun lanaz, eta zuekin elkarbanatu nahi dugu gaur. Labankadaren bigarren denboraldiko, lehen atala soilik negua. Mikel Laboaren imaginarioan murgildu gara, eta honen bueltan, akaso pistaren bat emango dizuegu. Egunon. Egunon bai. Ze, kajartean berriro? Hementxe, Aitonaren gauzak txukuntzen enbilen. Berandu zatoz eta bakarrenengoela oroitzapen asko mugitu zaizkit barruan. Ja, imaginatzen dut bai. Egunotan ere buelta asko mandizkiot buruari. Gehienentzat Jose Luis Zumeta margolariaren tailerra zen hau, baina guretzat Aitonaren txokoa zen. Bai, beraz oriontsu zen hemen. Eta gu ere parkean baino gusturago ibiltzen ginen hemen ume ginela. Sango nuke. Ez, hori nahita utzi dut kanpoan. Kuadernotxo horietan marrazki txiki eta esaldi solte ugari dago. Eta kasete hori ere hortzegoen. Soilik negua, zer dago? Ez dakit, gero entzungo dut etxean. Uste dut oraindik kaseta badabilela minikatean. Ez dut aspaldi erabili. Ados. Nirekin etor nahi duzu? Bai, egia esan bai. Zumetaren estudioan aurkitu zuten kasetean agertutako kantuek osatuko dute. Kasete bat? Hainbeste rollo kasete zar batekin? Isilik eoteko babua? Jode, bale. Orduan, Mikel Laboaren lan inedito bada hau. Asuntoa serioa deke, bakarrik hau. ¿Lapurtu? Nola lapurtu? No me jodas. Unai, zerbait pasatzen ari da hemen. Labankada. Aber, utziazu aurreatzen? Ez errez? Agian izorrotuta dago. Etzen ezer. Soilik negua. Ostras, hau? Bai, baina nuen kanta hau sekula entzun. Mikel Laboaren hautsa da, baina noizkoa da? Ideiarik ere ez, baina bera da, bai. Eta nolatan zegoen kutsa horretan? Altu xago jarri ezakezu? Za besti da? Ez dakit. Nik behintzat kanta hau enuen sekula entzun. Bai, esan? Iñaki? Bai, nor zara? Mara naiz Iñaki. Jose Luis Zumetaren biloba. Pandemia aurretik behin kointziditu genuen Aitonarekin, baina ez dakik gogoratuko nauzun. Urte batzu pasa dira. Bai, Mara. Jasaldian hurbildu zineten Santelmora, ez da? Bai, hori da. Aitonak ez zuen bakarrik joan nahi eta lagundu egin duen. Bueno, konta idazu zer dela eta deia? Eira kontua da Aitonaren tailerra txukuntzera joan garela eta kasete bat topatu dugu. Nahi nukezuk entzutea. Kasete bat? Bai, egia esan ez dakit telefono zau nola azaldu. Geragintezke aurrez aurre? Beno, ados, bai. Nahi baduzu musikenen gera gaitezke astelehen goizean.
Bulego lanak ditut, nahi duzunean pasa eta entzungo dugu elkarrekin, ondo? Bai, hori da, zoragarri. Ederki ba, astelehen arte. Astelehen arte, Iñaki. Bai, pasa. Barkatu berandutu egin zait. Lasai, neska. Hemen beti dago egiteko zerbait. Eseri. Zaidazu? Zer da kasetearen kontu hori? Ba, hoxe jakin nahiko nukenik. Entzun, ea ze iruditzen zaizun. Ba, benga, entzun dezagun. Pasaidazu. Bai, tori. Nik ere ez dut uste inoiz grabazio hau entzun nuenik, Mara. Agian Mikelek grabagailu batean etxean grabatuak? Egia esateko ez dakit. Aukera bakarra iruditzen zait. Baina zergatik ote zuen zure aitonak? Orduan, Mikel Laboaren lan inedito bada hau? Nik baietz uste dut, Mara. Ondo entzun beharko da, bozetoak diren kantu osoak. Baina, zer esango dizut, nik hau ez dut sekula entzun, ez? Ai, ama, eta orain? Ba ez dakit. Utzidazu dei batzuk egiten. Pentsatu beharko dugu denon artean ze bide dagokion. Tu naia, baina hemen kristo guztia dago. Ura bere bidean ematen du honek, All Stars? Zu bai, All Star. Egia esan elkarrizketxan lanean nagoenetik ez dut horrelako mobidarik ikusi. Asteak daramatzate prentxaurreko honekin erotuta. Baina ez diazu esango ze gertatzen den? Aizun ere kontratuak dio ezin ditu dala enpresaren sekretuak kontatu. Eta hemen txinago, Txintxo. Gainera, segituan jekingo duzu. Zu eta txintxo naia, haze oksimorona. Hasi dela orkezpena. Arratsaldeon guztioi, eta eskerrik asko gaur hemen biltzear. Emozioari ezin helduta pasa ditugu azken asteak. Euskal kulturak lehen ezagutu beharrezko notizia zela jakin eta era berean pausoak ondo neurtu behar izan ditugu. Abuztuaren bukaeran Jose Luis Zumeta margolariaren tailerrean kasete bat topatu zuten. Kasete zahar bat. Kasete bat? Eskerrak hainbeste rollo kasete zahar batekin. Isilik euteko babua? Jode, bale. Hezkuntza politika sailburuari eta Goizane Albarezi Gipuzkoako Foru Aldundiko kultura, lankidetza, gazteria eta kirol departamentuko foru diputatua. Eta hau Euskal Herriari kontatu beharrezkoa dela iruditu zaigu. Horregatik prentsa agerraldi berezia. Elkar argitaletxeak jakinarazi nahi dizue Mikel Laboaren lan argitaratu gabe bat agertu dela. 3 kantu eta amaitu gabeko beste zirriborro bat dituen lana. Mikel Laboaren 18. disko sorkuntza alegia. Bai, uste dut txaloa egin dezakezuela. Aurpegi hori jarri nuen bainik, jakin nuenean. Ostia. Mikel Laboaren disko bat ola De La Fly? De La Fly? Zer? Nondik eta ez espresio hori? Nindiki tiririzi, pirikiri. Baina ber, eta hau, Durangon saldu nahiko duzu, klaro. Nola orain elkarreko langilea zaren? Hildu zaitez, eta entzunadi. Eta kalitatea ez da gaur egungo lan batekin alderatzeko modukoa.
Bai, plana Durangorako berrikuntza nagusietako izatea da. Jendeak akaso nahiagoko ditu Izaroren Gabon kantak, Zetaken mitoaroaren posterra eta horrelakoak, baina atziazu esan hau ez dela bomba bat, Laboaren diska. Esango nuke, baina entzun duzu? Nolakoa da? Nola amaitu zuen Zumetaren estudioan? Orain agertu daola derrepentean, Naia, baina nora zoaz? Venga, guazen, bazkaltzera gonbidatuko didazu eta dakidan gutxia kontatuko dizut. Egia esan ez dakizu ze sekretismo egon den asuntoarekin. Flipas! Flipatzen ari naiz. Nola agertu daiteke Laboaren diska bat orain? Kristona da, Kendu burua hortik, ez dela retrovisora ikusten? Ai, barkadu. Ezagutzen dut jatetxe mexikara bat hemen inguruan. Nahi behinkoa nintzen zaizuzen Hombre, Kaki, zemuz geha, martxa nago? Itxitea dakak? Jendekin hau? Bai, ze pasatzek? Asuntua serioa deke, bakarrik hau? Segundo bat, moitzen hauk. Bai? Unai, zemu, zer dezu? Txoine, maitik muituka naiz. Naia, baina zuk deitu diazu? Zerbait pasatzen ari da hemen. Kaki Arkarazok deitu dio Jose Mariri. Ta zerbait pasa omen da. Zerbait totxoa. Ze ikusi bertzen hon bere aurpegia. Naia, gidatzen nabil, osea, horretarako deitzen diazu? Jon, Eonor, bulegoaren ateari pegatuko naiz. Ea zerbait entzutea lortzen dudan. Hostia, Kaki, baina a ber, nola de Montre Ulertzean naidek zinta bat estudio batean sartu eta 2 egun eta estudio horretan ez egotea. Etxekia zesan. Nik atzo hemen eukinean. Entzunian, markatu nizkientzeak eta gaur izen egon hau lan hasteko eta eta zintatziok, txiok. Norbait sartuek eta laburtu indik. Bestela, ez posible. Hemen gutako inor ez dekibili. ¿Lapurtu? Nola lapurtu? No me jodas. Joder. Jutea zakat momentu batean ara? Bai, hemen itxungo jatza. Eski, honei, hau oso fuertea da. Non zaude? Aritzetan, Bilbotik bueltan netorren, zer gertatzen daba? Zatoz nire bila azkar. Zerbait asmatuko dut bulegoan. Laboaren diskoa lapurtu dute. La Bankada. Korima Filmsek naiz irratierentzateko itzitako podcasta. Dramaren sorkuntza, Inigo Asensio, Goiuri Ezeiza, Irati Etxeberria, Imanol González eta Eiren Maia. Gidoia eta ekoizpena, Inigo Asensio eta Goiuri Ezeiza. Muntaia, Imanol González Gurrutxaga. Audio postprodukzioa, Noiz Estudioa. Musika, Iñar Sastre. Esker berziak, Uxu Errazkin eta Nerea Loyola. Bueno. Esan zidan pertsona batek Durangoko azokan pote bat hartzen. Bueno, eta nori izan da. Eta nik esan nion. Baina jakin nahi duzu? Eta esan zidan. Eskerra galdetu didazun. Ze, nik ja, botanet galdera holak institubokin bera maia, eta zein izan da, eta egia esan ez dut jakin nahi, entzun egin nahi ditu dalako atal guztiak. Baina, bai. Jendea jakiteko urduri dago. Baina, bueno, pistaren bat aurreratu dezakegu. Edo ez? Nik ja ez dakit, pisten ze puntutan gauden. Bai, bale, a ber. Segunetan bizi garen ere ez dakit? Labur pentsa egingo dugu entzun berri duzue,
Labankada podcastaren bigarren denboraldiko lehenengo atala. Naia eta Plataforma guztietan entzun gai duzu dagoeneko. hori da. Naia eta Unai lagunak dira, ez dira ikertzaile profesionalak, baina duela 2 urte ikertu zuten, misterio bat argitu zuten. Arkaitzkan oren gorpua azaldu omentzen durango gezokan, gero ez, gero bai, bueno, misterio hori argitu zuten eta orain beste bat argitzera datoz. Kontua da, agertu dela, Zumeta margolariaren estudioan, kasete bat, Mikel Ahoaren kasete bat. Ineditoak, abesti ineditoak, argitaratu gabeak. Ordan erabakitzen dute, publikatu egin behar dituztela abesti hauek, eta, aurkikuntza honi nahiko, bolo-bolo dabil aurkikuntzaren kontu hau, eta Naiak eta Unaik, ikertu egingo dute, ze gertatzen den, disko hori, argitaratzeko zen disko hori, lapurtu egingo du norbaitek. Eta hori argitu beharko duzu, zuek baita ere, Naia eta Unairen bide lagun izan nahi baldin baduzue, aukera ukiko duzu eta zuen teoriak entzun nahi ditugu. Nor da lapurra, zeini interesa lekioke lapurtzea Mikel Ahoaren disko inedito hau. Ben kontua da, aurkitzen dute. Zumetaren estudioan. Eramaten dute remasterizatzea. Eta handik, remasterizatzen ari diren lekutik, Garat estudiotan okera zuen nago ez, Inigo? Bai, Garat estudiotan. Handik lapurtu egiten dute. Zein ibildi da handik, zeinek dauka sarbidea, nola da posible? Guk behintzat beste 3 atal emititu behar ditugu oraindik, bihar eskainiko dugu bigarren atala, eta gure sareetan sartu ezkero, edo gara egunkera irakurri ezkero, pistaren bat ere topatu dezakezue, eta bigarren atalean, informazio gehiago dukiko duzue, 4. begira, gaizkia norden asmatzeko. Kuk oraintxe, bigarren gafea amaitu eta 4. atala entzungu dugu, postprodukzio prozesu horretan dago, eta zuk aire oraindik ez duzu entzun. Ez. Zure ahotsa eta bestein bat protagonistena dagoeneko agartzen direnen. Kuriosia handia dakat. Koral horretan. Grabatzen eginean zan, entzun net ja, hau osotasun batekin entzun. Ez dakia da, 4. entzun nahi duzun, 3. entzun aurretik. Gidoia badakizu. 3. badao? Bai. Bordun, ordenean egote. Beti bezain baikor, nik enun arrazoirik, ez dago lerkirik ezkade hona. Durangoko azokaren playlistetik topa dezakegun, beste kantu eder horietako bat, Ileta, Martela, Sarte eta Sara Zozaiaren kolabo hau, beste boom horietako bat, Zora maite izan ez bada inoiz, biziateko txunea bertaizeko. Klaziren hobeak errutina hasteko. Biziateko txunea bertaizeko. Joango gara egunotan kontatzen, zuek zer egin behar duzen gurekin jolasteko. Naia eta Unairen, gure labankadako ikerlari paketen, laguntzai izan zaitezkete, guk pistak emango dizkizuegu, eta zuek asmatu egin behar duzue. Zein den gaizkile, baina oraindik ez dugu esan saririk egongo den, zein sariduna. Nahikoa sari da jakitea beste inork baino lehenago norden gaizkia, Bai, baina tira, zerbait gehiago eskaini barko diogu hemen entzuleari, eta irakurleari, Gara eta Naizen pistak ikusi bida, Gorka Santestebanek zehazkar, ala, saria, ahoren bai ez da Gorka, ia izi apatoa. Hor dago gantxua. Ezagutzen ez egunera. Adibidez Gorkarentzat sari bat litzateke, ez dakit, gurekin afari bat egitea. Gauzat esan izet, afari bat egitea, labankadako elenko guztiarekin, hori fantasia hutsa da, Hori epizidade puntoa da horrek, eta hor, wow. Zegorkak akaso ez daki, baina gure gonbidatuen edo gure protagonisten artean badago esaterako Peio Reparaz. Esan zizuna, aupa gizon, Gorka. Badago Olat Salvador, badago Janire Arantzabe, badago Eire Maia, badago Jon Maia. Jon Maia, dertxolaria, Eire Maiaren zerbaitan hori. Nepo baby, izan genuen nontaz be. Aiora Zulaika, Pirritx, Josein Etxeberria, Iker Gurrutxaga, zein gehiago daukagu?
Nire esan ezin esan duzu? Bai, igual denak esan ditugu, Agian denak ipatu ditugu. Bueno, susmagarri asko daude. Susmagarri asko daude. Gure protagonista ez direnak ere izan daitezke noski. Gaizkileak, horrek ez esan nahi gure zerrendan ez dagoenik ez denik gaizkile. Hora ipatzen ditugu, Eina Hotel Horrieta, hori ipatzen dugu Tomas Lizarazu, hori ipatzen dugu Jokin Pinatxo, beraz... Nik teoria bat dut. Ze teoria? Naia bezala edo... Naia bezala. A ber. Unai izan da. Nik uste dut, duela 2 urte hain ondo pasatu zuen Unaik. Nahiak bultzatuta. Misterio bat argitzen, nola, aspertuta dagoen, eta langabezian dagoen, sandula. Sortuko dut nik neuk misterio bat, eta horrela nahiak kaso egingo dit, bestela ez dit WhatsAppari erantzuten. Zure lagun langabetua, aste arte baten. Mendik diote Iñaki Soto. Iñaki Sotoa lakarra detektibea. Komisarioa. Jamaron, itxusia litzateke, ertzainako komisario izatea lapurra, baina okerragoak ikusi ditu. Bai. Baina zu ezin da jakin, beraz. Zuek bota zuen teoriak. Entzuleok bihar zurutan emitituko dugu, Juri? Goizeko 10:25 maite duten ostean emango diegu entzulei dagoeneko gure bigarren kapitula. Nik uste dut baietz ez. Agian. Bai, uste dut horren egingo dugu entzuleok bihar maite duten bueltan. Bigarren atala, labankadaren bigarren atala. Eta dagoeneko, izar batzuk agertzen hasiko dira, hor protagonizetako batzuk. Ondo zaudego, Juri, zure horpega ikusten dut eta kezkatzen ari naiz. Ez pentsatzen ari nintzen, bihar itzartuta daukagula izortze santinekin ordua, eta pentsatzen ari nintzen txoin izortzerekin itzegin aurretik, ondoren... Izortze santin izan diteke gaizkile bat. Bai... Izortzi izenarekin. Bai... Izortzi izenarekin. Baina ondo jakingo luke izortzek ADN-a izkutatzen, eta... Esango nuke. Bai, izortze santin, zera izan... Bueno, graziosa diren gozen artean, izortze santin egotea. Iñaki Sotorekin batera ikerketa horretan, ertzainaren aldardi zientifikoan, bastante paradox. Liberen zalantzakin utziko zaituztegu, alegia, zalantzarekin, ez dizugu kontatuko norden gure gaizkilea, baina bihar bigarren atalean zerbait gehiago akaso asmatzen joateko aukera izango duzu. Egu bagoaz Durango Kazokaren ajeoni buelta eman da, zuekin azken 2 orduak igarota, Eire Maia Manterola, bihar arte. Goiuri Zizarandia, bihar arte. Entzuleok, bihar goizeko 10:05 hementsi izango gara bigarren kafean orain, informazioaren txanda, hemen naiz irratian, kontuan izan errepideak, ibaiak eta elurra eta denetari datorrela, beraz, kontibili, zaindu eta bihar arte. Keep calm and bigarren kafea.